Urteroko gazte sariketaren ordez, aurten abra jaialdia antolatu du Albek, Algortako bertsolari eskolak. Azken 5 edizioetako txapeldunak gonbidatu dituzte kantura, Euskal Herriko lurralde desberdinetako 5 bertsolari gazte. Aitor Serbier, Maider Arregi, Aroa Arrizubieta, Xabati Jarregi eta Ekin Ezapiain. Saio hasi aurretik elkartu gara beraiekin. Haien ibilbidean gazte sariketek izan duten eraginaz hitz egiteko, baina batez ere, bertsoa nola bizi duten eta nola bizi nahiko luketen jakiteko. Neri adibidez, lehenbiziko sariketatik deitutakoan, berritxuko sariketatik deituta, ilusio berezi bat intzin eta bai da, dei bat jasotzen dozonen edo, niretan pentsatu du edo pentsatu du nahi duen ni joatea, eta hasierak askotan badakigu gaztentzat sariketak izaten diela. Nik uste ere askotan presio bat edo sortzen duela, ez bakarrik epaitua izateak, baizik arabatik joango gara demagun bat edo bi eta zuk ordezkatuko duzu hori, ez? Ordan horrek ere sortu aldizula. Baina aldi berean, igual eskolartekoetan eta beti kantatu izan duzu inguruko jendearekin, gertuko jendearekin, eta hori bada ere, ez dakit, udalekutan edo bestelako plazetan ezagututako jendearekin berriro topatzeko toki bat. Alde batetik ondoen, eta niri ilusio egin uztan, nire adineko jendeak enkantauko nebelako, ze batzu beste saio askotan igual jende zarrauak enkantau behar duzu, eta urduri xauz-xauzez, baina gero bai da zure adinekoekin, baina zure adinekoekin lehiatzen une oro, eta beste saio mota gutxi egoten dira lehia horretatik kanpo gaztia zarenean. Orduan, niri sentsazio gazigozo bat sortzen duzta sariketek. Uste dut sariketak daudela ez. Kostatzen zain niri modu uniformean hitz egitea sariketei buruz, ez delako zabera kantatzea areto oso txukun batean Lizardi sariketan, kantatzea Osinalden elkarte famatu horretan, edo kantatzea Hernandoren asarian gaztetxe batean ez. Uste dut sariketen formatu horren baitan berean badauela aniztasun bat, bertsoitzaren ekosistema ere hori baino asko zanitzagoa dela eta izan behar duela, eta zentzu horretan gazteok gure perspektiba edo sariketetatik arago ere okupatu beharko genukela edo. Baina aldi berin, presioa ere azkenin zaudolako adin bat intuzula aukera mugatuk eta saio mugatuk, orduan ez da nik pentsatun derekiko gaizkinez gero eski gelditu behar naiz deus gabe, dut gutxi eta gaizkinez gero ja deus ere. Zuek Maider eta Aitor, txikitatik hasi zineten elkarrekin bertso eskolan, ume-umetatik, lagun minak zarete, eta orain 17-18 urte bueltan, Aitor zuri aurten sariketa desentetatik deitu dizute. Deitu dizute Hernandorenatik, Lizarditik, kantatu duzu Xenpelarren abran, Maider zurekin ez da inor gogoratu. Eskolarteko batean nola, zu jardun zinen bizirik, ez da entzun nahi nere ahotsik, ez da nere iritzirik, sei sariketa izan dituzu, baina bisaio kutrenik, irabazleak ez garen ontzat, ez ote dago tokirik. Bertso eskoran haze haurtzaro eta zenera bezaro, eskolarteko txapelketetan jardun omen dut oparo, batzuen ustez zu tropelean, tani punta-puntan nago, baina saiotan gozatu duzu, nik leian baino gehiago. Baina bisaio eduki ditut, ta bitik bat arraroa,
ibilbidea ez dut izango, ona eta oparoa. Ta zu kantuan aurrerantz zoaz, buklea aurrerantz doa. Zu geroz eta hobea zara, ni geroz ta txarragoa. Zure estiloak ordea ditu, 11 ertz, 1000 erpin, topiko eta ideia handi, ugari ditut nirekin. Bertso eskolan batu gaitezke, ez etxita gogor ekin. Bertso bizitza ez da bukatzen, 18 urterekin. Baina zugana luzatu dute, sariketetan begia. Egun batean herri txiki bat, beste batetan iria. Sarri serio eta bestetan sartzen diezu ziria, eta barruan gorde behar dut zurekiko inbidia. Saioaietatik gogoan duzu, gaztetxeko momentua. Bertsoa fariko libreko tarte eta txiste konkretua. Bertso mundua ez izan arren, gaur artean perfektua. Sinetsi nahi dut badagoela, guztiontzako lekua. Ze iritzi duzu lehiari buruz? Ni egia esan beti izan naiz lehiaren kontrakoa, inoiz ez zait gustatu izan, egia da morboa sortzen duela, eta nik uste azkenan nahi edo guretzako ere motivazio bat edo entrenatzeko arrazoi bat ere izaten dela askotan, baina beti lehiatzen ibili beharra esan, nahikoa gabiltzaia lehiatzen bizitzan orokorrean, bertzutan ere nor gehiago ez da, gero nik uste hori, ez dakit, zuk sortzen duzula zurekiko autopertzepzio bat euskalo zein dena, eta ja joaten zarela saio guztietara horrekin, ez? Izan karga horrekin edo harrotasun horrekin. Nik beti bereizi izan ditut gazte sariketak eta nik hainbatetan kantatu Txilaba txapelketan, eskolartekoan kantatu ondotik, eta niretzat txapelketa ofizialagoek beti beste pisu bat izaten zuten. Eta ez dakit, iruditzen zaite, bizigabeko garai buruz arituko naiz, baina beste garai batzutan sariketek bai betetzen zutela lehiaren parametro horietan emaitza txukunak lortu ez gero, plaza gehiago izateko aukera hori ez. Eta uste dut gure belaunaldiak ez duela hori ezagutu, eta lehiaz ari bagara homologazio hori eta plazan toki zentralago bat hartze hori gehiago datorrela bai txapelketetatik, bai bestelako autuetatik eta norberak sor ditzazken plazetatik. Lehian kontuakin nik uste dut badagoela gauza bat, emuten dagoela lehia inpartziala dela eta arauak, bertsolaritzako arauak objektiboa diala. Eta egisa da, testu inguruak asko eragiten dauela. Orduan, ni baldiman hau, ez dakit, gizonez betetako saio baten kantaiten, lehia horretan, ja, nik sentitzen dut atzera utikazten naizela, perfil horretako nire onduan egon daiteken gizon bat baino. Orduan, batzutan dakot sentsazioa lehia inpartzialki nahi dela aurkeztu, baina oso partziala dela, eta askotan gabitzela danok puntu beretik hasiko bagina moduan,
eta ez da legisa, eta gero gainera horrek baldintzatuko dauen ez zure hurrengo saioa edo ez, sortzen daulako autoepai bat, eta gero gisa bertsolaritzak askotan bihar dauela morbo hori, eta jendia hain zuzen sariketetara eta txapelketetara jaten da gehien, baina bueno, igual autokritika bat inbigu horren inguruan behar. Zenbat modu daude bertsolari gazte hori izateko, eta presio hitza ere atera da lehen. Bertsolari gazte bezala sentitu izan duzu inoiz presioa edo zein zentzutan? Neri iruditzen zait, lehen esan izaten bezala, gazte jartzen dituela lau handin ondoan gazte bezala. Eta orduan presioa eduki beharren ematen dizola aukera, ez emateko maila ona edo dena barkatzen zaizo gaztea zalako. Orduan presioa beharren uzten dizugu libre eta nola gazte bat da eta beste kumplituko duen beti bezala lasai. Eta nik uste horrek kalte egiten digula eta presioa sortzen dola, presiorik eduki behar ez horrek. Nik sentitzen dut, guain banu egotxi, orduan guain erortzen manaiz, ja ezingo naiz berrizigo. Orduan guain saiatu naiz aliktagoena egiten, ze orain naiz bertsolari gaztea, eta gero haietuko naiz maila batera ja bertsolari izanen naizela, eta arata haietzen manaiz ja horregonen naiz lasai. Bertsolari hitza letra handiz, oraindikan ez duzue zeuena sentitzen edo? Nik ez, badakit igual bertzeren batek sentituko dula, baina nik pertsonalki guainik ez. Nire kostan zaite galdetzen zutenean, zu bertsolari ez zareta? Bai, bertsozalea, bertsotan ibiltzen naiz, bai, igual bai. Baina kostatzen zaila bertsolari naizela esatea. Edo galdetu izan didatenean, ea, noiz eman noen bertsolari izaterako pausu hori, ez dakit esaten ez dakidalako oraindik bertsolari sentitzen naizen ere. Pixka paradogikoa ez, gero saio bat entzutera guaz, zuek kantatuko bezala eta hala ere. Ze plazetan edo ze egunetan mugitzen zarete zuek? Gazteek esan dezagun antolatutako bertso saioek ze garrantzi dute? Ez dakit zenbateraino gaur egun, badauen benetan plazan alako mugimendu edo badauden alako esparruak gazteek modu autogestionatuan edo antolatzen dituztenak. Egian beste garai batzutan baino gutxixeago, eta iruditzen zait belaunaldi gisa, hainbat arrazoirengatik bestelako erabakiak hartu ditugula. Nik uste dut gainera pandemiak asko zailago egin digula dena, eta uste dut datuetan ere nabaritzen dela saio autogestionatu askoz gutxiago egon direla, eta guk adibidez duela gutxi gazte izen saio bat antolatu genuen, eta kostatu zitzaigun izan aretoa ordaindu behar genuelako izan, eta ez daukagulako dirurik. Izan kontratuak eskatzen zigutelako bertsolarientzako eta ez genekielako zelan egin. Denbora guztia trabak jartzea bezala izan da, orduan horrek ere desmotibatzen zaitu. Gero, esatu duzu, ze ondo gazte kantatutako saio bat izan zen kriston saioa, oso ondo intzuten bertsolari guztiek, jendea oso pozik atera zen, baina horrek suposatzen duen lana zeinek hartzen du, ez? Egisa da, guk antolatzen duenean gure saioak nahiko saio prekarioak izatera kondenauta duzela, eta gutxitan kanta egiten du gaztiek baldintza duinetan edo ordainduko sakun saiotan, eta ez bakarrik ordaindu ondo antolatutako saiotan, eta guk bertsolariak izatiaz gain antolatzaile rola hartu behar ez dugun papeletan, eta hau azken aldixan nik botatzen dut faltan batzutan. Eta gero, Aitorrek komentatu dauenan arira, ni bai sentitzen dut adibidez, nahiko saio autogestionautan nabiela kantaiken, baina gisa da aliantzak igual, gehiago nabiela feminismotik iten adinetik baino. Orduan, ez dut gura inondik inora elkarren kontra jarri belaunaldisa eta sare feminista baina gisa da, hori, igual belaunaldi aliantza baino, nik nire kasuan aliantza feminista gehiago ez dakit, erabiltzen dut edo presentia hau dau nire plazetan eta batez be plaza autogestionautan.